Beno, berriz hemen lagunek, irrien lagunen webean berriz, txoko magikoan, gaur urko dugu zer modu zurko, magia egiteko prestu ere bai? Begira, orain dela egun txobatzuko laitz izan genuen hemen, eta gaur urko, begira. Gaur, joku oso erreza dugu zuretzat, begira, bakarrik bisoka hori ditugu, eta bolatxo gorri bat, ikusi duzu zerreza, begira. Bolatxo hori preso jarri dugu bisoken artean, eta seratuko gara, Houdini egiten zuen bezala, Houdini izan zen mago famatu bat, leku guztietatik irten egiten zena, eta gaur seratuko gara, bolatxo hau Houdini izatea begira. Aukeratu bisoketatik nahi duzuna. Zein goikoa? Bai, eta bestaldetik zein nahi duzu? Hau? Begira, bazuk aukeratutako sokekin, korapilo bat egingo dugu, horrela bola bai preso egongo da, ezin atera izanik, begira. Zure eskuak jarri horrela, begira, eta saiatuko gara bolatxoa irteten, begira. Bat, bi, eta magia hain harrigarria da, non, begira, erazen, bolatxoa irten egiten da, eta korapiloa, begira, hemen, gelditzen da, azen magia harrigarria gustatu zaizurko? Bai, ba, saiatu etxean, eta hurrengo astean ikusten dugu nola egin dugun Houdiniren magia.